Ezin hobea egin diete zaleek Realeko jokalariei Errege Kopa irabazi ostean. Sevillatik etxera itzuli direnean, milaka jarraitzaile zituzten zain, aireportuan bertan ongi etorria egiteko. Oiartzabalek eta Elustondok garaikorra eskuetan zutela, hegazkinetik jaitsi eta egin duten lehena afizioari eskaintzea izan da. Gabon guztioi, zer moduz, pandemia garaiko garaipenaren ostean ezin izan zutena, egin nahi izan dute gaur jokalariek horregatik, Zubietara zuzenean joan ordez, herrietatik barrena paseoa egitea erabaki dute. Kopa autobusaren aurrealdean kokatu eta Errenteria, Pasaia edo eta Donostiatik barrena ibili dira, bide bazterrean pilatuta zegoen jendetzaren gozamenerako garaikurra gertutik ikusi ahal izan dute. Emocionante. Ni negarrez beti bezala, ni negarrez bukatzate. Un espectáculo. Oso posi, gainean pasatzea oso momentu polita izan da. Gaurkoa biharkoaren aurrerapen bat baino ez da izan, txapeldunei harrera ofiziala bihar egingo zaie. Arratsaldeko 6-etatik aurrera, jende andana espero da Donostian Nolaia Gil. Mila zale baino gehiago espero dira bihar Donostian, lehenik eta behin Realaren autobusak erdialdeko kaleak zeharkatuko ditu, eta azkenik Alderdi Eder izango du azken geltoki. Atzokoan Alderdi Ederreko fanzon honetan festak eztanda egin bazuen, bihar ez da gutxiagorik espero. Azken orduetan Unai Marrero egonda denen ahotan, Azpeitiko batezaina itzelaritu zen atzo, eta noski gaur bere herrian oso harro topatu ditugu denak, Garazi Arregi. Hemen azpeitiarrak izugarri harro daude. Unai Marrero izan zen atzoko partidako protagonista nagusietako bat, Norgehiagokaren amaieran mezu ederra bidali zion Azpeitiko herriari, eta zalantzarik gabe beste hainbeste jasoko ditu berak bueltan datozen egunotan. Marrero, herriku data, paradarrak izitxun atzo? Bai. Herriko portelua gainea, hori historikua da. Lagunatik ezten dago jokalari bat izatea finaleko eroia, posakarria. Ekialde hurbilean hitzordua dute bihar Iranek eta Estatu Batuek, baina ez da ziurra egingo den. Trumpek baieztatu du bere talde negoziatzailea bidaliko duela Pakistanera, Vance presidente ordea buru. Iranek ordea esan du Estatu Batuen Hormuzko blokeoak jarraitzen badu ez duela ordezkaririk bidaliko. Bihartik aurrera euren egoera irregularizatu nahi duten migratzaileek eskaera aurrez aurre egiteko aukera izango dute, aldez aurretiko hitzordua eskatuta eta beharrezkoak diren agiriak eskuan, Korreoseko edota gizarte segurantzako bulegoetara jo beharko dute. Horretarako 25 bulego baino gehiago egongo dira zabalik hego Euskal Herrian, eta ekainaren 30 arte izango dute epea. Eta Beijingen egin duten lasterketa kurioso hau ere erakutsiko dizuegu, robotak gizakiaren aurka. Maratoi erdia korritu dute. Irabazlea hezur haragizkoa edo kablez beterikoa izan den berehala ikusiko dugu. Eta biharko aldaketa gutxi, eguraldi kontuetan eguzkitsu da temperatura nahiko beroak Xabi Casadok xetasunak. Gabon guztioi, bihar ere udaberri beteko giroarekin jarraituko dugu Euskal Herrian, osagai guztiekin gainera. Goizean goiz, giro oso deitsua ipar isurialdean eta Araban Lanbroa ere bai kostaldetik gertu, baina pixkanaka orduek aurrera ginala deseinez joango dira eta girora eguerdirako giro argitsua izango dugu Euskal Herri guztian. Baina arratsalde iluntze partean berriz ere bero hodeiak garatuko dira Iberiar sistematik eta bereziki Euskal Herriko barnealdean ekaitz giroa nagusitu daiteke. Termometroek goraka eta goraka jarraituko dute. Eta Realak lortu duen kopara itzulita atzoko finalak protagonista bat izan badu, hori esan dugunez Unai Marrero da, Ana Ramos. Bai, eta finala nola erabaki zen ikusita jarraitzaileek eta kazetariok ere guztiek lotura bera egin genuen.
Marrerok lekuko hartu zion nolabait esateko 97ko Romaredako finaleko Luis Miguel Arkonadari. Atletico Madrilen kontrako final biak 2-2 amaitu ziren eta penaltitan atezainak erabakigarriak izan ziren. Mataratzok kopan konfiantza eman dio Marrerori eta atezainak titulua lortzeko bultzada eman da erantzun. Atea ondo babestuta zegoela, bai jaurtitzaileek asmatu egin behar zuten, hain zuzen, Oskarsonek kopan asko nabarmendu denen jokalariak huts egin zuen bere jaurtiketa. Soler Resusitzek, Aienek eta Pablo Marinek berriz, ez arrobiko jokalariak baloia saleratu zuenean taldekidek barruak askatu zituzten. Kiroletan ikusiko dugu penalti jaurtiketa sorta hori, baina beste ikuspegi batetik jarraitzaileen eta aldagelako beste jokalarien ikuspegitik hain zuzen. Eta arratsaldeko 6:30 aurrera, 7:00 hasita Eibar Hueskaren kontra jokatzen ari da Ipuruan eta partidua 1-1 doa. Javi Martonek aurretik jarri du talde armagina, Hueskak berdindu du, baina 10ekin ari da Aragoiko taldea. Eta pilotan gaur Unai Laso Garaile izan da 20 jokatu den buruz buruko partiduan. Final laurdenetako bigarren jardunaldian 22-8 gainditu du Erik Jaka. Hori horrela, 2 aste barru dari hori irabazten badio, Laso finalerdietan sartuko da. Harrera beroa egin diete zaleek Realeko jokalariei Errege Kopa irabazi ostean Sevillatik etxera itzuli.